zenbat metro daukez Akarregi mendixe. Zenbat metro daukez Akarregi mendixe. A. 474. 464. Bigarrena 434. Eta hirugarrena 504. Lehenengoa 464, bigarrena 434 eta hirugarrena 504. Ia txarte dagoela. Eta dara galpineko iberi ez da? Hau patxalo eroa galpineko edo, eta noi, Lauren da 34. Erarto. Iruñan, zeinek irakurri eban, azken testua. Testue Iruñan, zeinek irakurri eban. Zeinek irakurri eban testue. Eta gaztaiek dauke pix. Dole bitxina, honek apizioa. Borobi baten sartute. Borobi baten sartute, erako. Hau da, borobi zara, Kilo bat eta 123 gramo. Kilo bat eta 123 gramo. Untxe, esan eta gaztaia dira basi, eda? Julen Egaña! Kilo bat eta 127
Tornin. Pega Tornin. Ona. Lasai gedarra. Azota. Kilo bat, 127. Ramos. Bueno, ahora Tornin. Apa Iber, apunta, dice. Ole. Hoy, garon arti konpartitzea. Gure zua da, bakoitza izatitxo bat. Venga, jun zuepe. Jun. Hartu.